Kaixo guztioi, presentzial honetan bizi zantzuak errepasatuko ditugu. Tailerrean alderdi praktikoa landuko dugu, baina aurkezpen honekin zenbait kontzeptu teoriko gogorazaraziko dizkizuet. Bizi zantzuei dagokionez, arnasketa maiztasuna, oxigeno saturazioa, bihotz taupadak, tentsio arteriala, temperatura eta gluzemia kapilarra ditugu ohikoenak. Goazen banan-banan, bere parametro normalak zeintzuk diren gogoraraztea. Lehendabizikoa, arnasketa maiztasuna. Arnasketa maiztasun eupneikoa, hau da, ohikoa edo normala dena, 12 eta 20 arnasaldi minutu batean konsideratzen da. 20 baino gehiagoko arnaz maiztasuna baldin badugu, horri takipnea esaten zaio. Eta 12tik berako maiztasuna baldin badaukagu, bradipnea deitzen zaio. Fijatu behar gara baita ere, arnasketa hau erritmikoa ala arritmikoa den. Hau da, erritmikoa da arnasaldi bakoitzeko zikloak berdinak direnean. Eta fijatu beharko gara baita ere simetrikoa ala ez simetrikoa den. Oxigeno saturazioari dagokionez, pulsiosimetroa behatzetan jartzen da. Hobeto da ez izatea esmalterik azkazaletan, eta fijatu zaitezte baita ere behatz puntak hotzak ez izatea. Bestela baliteke hartutako balioak egokiak ez izatea. Oxigeno saturazioaren balio normalak 85 eta 100 bitartekoak dira. Hirugarrena, pultsoa. Bihotz taupadak minutu batean lortzen ditugunak dira, bai? Hau da, minutu batean ditugun bihotz taupada guztiak bihotz maiztasunak dira. Normalena, 60 eta 100 bitarteko taupadak izaten da minutuan. 100 taupada baino gehiago baldin baditugu, hemen ere taki baino kardia kasu honetan. Eta 60 taupada baino gutxiago ditugunean, bradikardia. Bihotzeko maiztasunean oso importantea da erritmoa. Hau da, erritmikoa izatea, ala arritmikoa izatea. Bai? Oso importantea da, hartzen dugunean prozedura, izatea 60 segundu edo behintzat 30 segundu. Jakiteko denbora emateko erritmikoa edo arritmikoa den ikusteko. Eta amplitudari dagokionez, pultsoa normala edo ahula den. Pultsoa hartzeko tailerran egingo dugu, baina badakizue normalean ohikoena arteria radialean hartzen dena, hau da, eskumuturrean hartzen den pultsoa neurtzea dela. Gorputz temperatura. Gorputzeko temperatura normala 36-37 gradu bitartekoa da, 37 gradutik 38 bitartera febrikula esaten zaio, eta 38 gradutik aurrera bai sukarra esaten diogu. Temperatura besapean, ahoan edo ondestean hartzen da. Generalean, guk gehien hartuko dugun zonaldea ahoa izango da. Eta umeetan baita, bai egia da, ondestean ere gehiago hartzen dela. Eta bukatzeko, gluzemia kapilarra. Gluzemia kapilarrak gure odolean daukagun azukrea neurtu egiten du, 70 miligramo dezilitro baino gutxiago dugunean hipogluzemia esaten zaio, ahaztu zait esatea balio normala 70 eta 110 miligramo dezilitro dela, eta baldin badaukagu 110 baino gehiago, hipergluzemia deitzen zaio. Ahaztu zait esatea tentsio arteriala. Tentsio arteriala bi erreferentzizko balio ditugu, sistolikoa eta diastolikoa. Normalean, sistolikoa 100-140 bitartean egoten da, eta diastolikoa 60-80. Azkeneko gomendioak 140 izan beharrean 135 bitartekoak dira, eta 80 izan beharrean
85koak kontsideratzen dira. Bueno, badakizue niri gauzak askotan errepikatzea gustatzen zaidala, eta orain berriro ere banan-banan azalduko dizuet. Arnasketaren maiztasuna. Arnasketaren maiztasuna aztertzerakoan kontutan izan behar ditugun elementuak, erritmoa, bai, hemen bradipnea, takipnea eta eupnea, bai, aurretik komentatu ditugunak. Eupnea, zer esan dugu? 12-20 arnasaldi minutu batean. Bradipnea, bradip gutxiago, 12 baino gutxiago. Eta takipnea, 20 baino gehiago. Esfortzua ere, arnasketa horretan esfortzua dagoen ere ikustea interesgarria da. Esfortzua dagoenean disnea esaten zaio. Bai, eta gero dauzkagu beste terminologia batzuk oso ohikoak direnak ospitaletan, eta bat da apnea. Apnea da arnasaldirik ez dagoenean. Zianosia, bai, zianosia da gure azalaren kolorea urdindu egiten denean. Zianosia arnasketa arazoak dituzten gaixoek zianosia segituan ikusten zaie bere ezpainak moretu egiten direlako. Tirajea da arnasketa zailtasun asko ditugunean bestelako muskuloak jartzen ditugun martxan arnasketa hori arnasten saiatzeko, eta muskulo hauek erabiltzen ditugunean tirajeak sortzen dira lepoaldean. Eztula ere izan daiteke beste sintomatologia bat, eta bestelako arnasketa soinuak. Nola neurtzen dugu arnasketa? Arnasketa behaketaren bidez neurtzen dugu. Hemen gomendatzen da gaixoari ez esatea arnasketa maiztasuna hartzera goazela, ze batzutan kontrolatu egiten dugun zerbait parametro bat da. Orduan, nervioso jartzen dira eta balioak ez dira berdinak izaten. Hobeto da, nahi gabean eskua pixkat bularrean jarri edo bakarrik bisualki eginez, arnas maiztasuna hartzea. Eta arnasketarekin guztiz erlazionaturik dagoen beste parametroa, oxigeno saturazioa izango da. Aurretik komentatu duten bezala, oxigeno saturazioa saturazioa neurtzeko dedila jartzen diogu, pulsiosimetroa jartzen dugu behatzetan, eta aparatuak berak ematen digu informazioa. Oraintxe bertan azaldu dudan bezala, oxigeno saturazioa pulsiosimetroaren bidez neurtu egiten da. Generalean behatzetan egiten da, eskuko behatzetan egiten da. Baina, posible litzateke hanketako behatzetan egitea, adibidez jaio berrietan oso ohikoa da hanketako behatz lodian neurtzea, izan daiteke baita ere kasu oso estremoetan, belarrietako lobuloetan, baina generalean behatzetan izaten da. Leno aipatu dizuedan bezala, badauzkagu limitazio batzuk. Izan daiteke argitasun handia dagoenean ondo ez neurtzea aparatuak, arraroa izaten da hori. Margotutako atzazkalak ditugunean, hori bai mugitzen garenean, sensoreak ez du ondo hartzen, eta temperatura aldetik hotz handia dagoenean, basokonstrikzioa daukagu, odola ez da ondo iristen zonalde distaletara, eta ez da ondo neurtzen. Eta neurketa normalak 85 eta 100 bitarteko proportzioak izaten dira. Bihotz maiztasuna eta betetze kapilarra. Bihotz maiztasuna, leheno esan dizuedan bezala, normalean 30 segundu erabiltzen ditugu neurtzeko. Hau da, 30 segundutan generalean pulso periferikoa arteria radialean neurtzen dugu eta ateratako zifra bider bi egiten dugu, eta baliteke baita ere pulso zentrala hartzean. Normalean pulso zentrala izan daiteke edo fonendoskopiarekin bihotzen zuzenean, edo arteria karotida edo arteria femorala neurtzen egitea. Eta betetze kapilarra, leheno ez dut aipatu, baina betetze kapilarra zirkulazio periferikoa nola dagoen ikusteko egiten da. Oso teknika erraza da, egiten duguna da presioa eragin azkazabalaren gainean eta txuritzen dela ikusten dugu.
presio hori altxatzen dugunean, berriro kolore normalera bueltatzeko tardatzen duen epea neurtzen da. Epe hori 2 segundu baino gutxiago denean, normaltzat hartzen dugu. Eta beno, kontzeptu guzti hauek errepasatu ondoren, goazen orain tailerrean martxan jartzea. Espero bideo tutorial hau lagungarria izatea.